egunon, gaurko ekitali honekin ze asmo, zetan zabiltzate? Beste ekimenekin ere lortu nahi izan duguna, honetarare ekarri dugu, eta jendean parte hartziakin lortu nahi izan duguna da logoa osatzea. Jendez osatutako logoa egitea. Eta hori xera egiten planteak. Eta, eta hortan zabiltzate pixkat? Bai, antolatu nahi. Nasi jean da urduri, erki, basegi banean. Gracias.